Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz zaudete zuen bizitza sortzen eta sortzen, superbotereak entrenatzen, espero dut baietz. Baldakizu nola ikasten ditugun bizitzan gauzak? Zuk nola ikasi zenun bizikletan ibiltzen? Hasieran pauso guztiak pentsatu behar dira, hankak nola jarri, pedalera nola igo, oreka mantendu, aurrera begira. Gero ikasten dugunean eta hobe gidatzen dugunean, dana automatikoki egiten dugu. Ba, ikaskuntza guztiak horrela egiten dugu. Eta informazio hau boteretsua da, nola lan egiten duten gure garunak. Gelditu eta jakingo duzu, aurrera super txikiak eta super familia. Ez ahaztu, trilogia eder honetan aurkituko dituzula super sekretu guztiak oraintxe bertan nere web orrian. Ez itxoin zertarako, itxoin ja superbotereak izateko. Badakizute ere zein dan nahi duguna lortzeko, zein dan bidezidor nagusia? Meditazioa. Zergatik, pentsatzen dugunean nolakoak izan nahi dugun, irudikatu dezakegu. Demagun nahi duzula konfiantza gehiago sentitu zuregan. Itxi begiak, arnas hartu eta egunero egunero irudikatzen bazea, konfiantza sentitzen duzula, nola hitz egiten diezun jendeari, jende aurrean nola hitz egiten duzun, ekintzak nola egiten dituzun, segurtasun horrekin emaitza ona lortuko dituzula. Garuna malgua da, ez da zurruna. Ez txikitan, ez handitan, beraz ez utzi ezta ere zure guraso edo irakasleei esaten, hola naiz eta horrelakoa naiz eta ezin dut ezer egin. Ez, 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 ez zuk, ez helduok. Hiru garun mota ditugu. Lehenengoa, garun kontzientea, beti esaten dugun bezala, aztertu, pentsatu, antolatu, arrazoitu, bai? Garun mota honek zer egiten du? Kanpoko informazioa jaso, antolatu, hausnartu eta aukeratzen du. Erdiko garuna, bigarren garuna. Gure pentsamenduen arabera emozio bat edo beste sentituko du. Garun emozionala deritzogu, zergatik? Ba, emozio desberdinak sentituko ditugulako. Garun honi esker, esperientziak gehiago oroitzen ditugu, zergatik? Azkenean nola sentiarazten gaituen da indar gehiena duenak eta hori gelditzen da normalean gure memorian. Hirugarrena, subkontzientearen garuna. Hau da, egiten ditugun ekintzak, ohiturak, jarrerak errepikatuz eta errepikatuz jada modu automatikoan egiten ditugunean, nahi gabe, bai, hortxe gordeta ditugu eta jada ez dugu pentsatu behar, atera egiten dira jarrera horiek. Beraz, funtzionamendu hau jakin ostean, nola laguntzen digute hiru garun hauek? Ba, bira, praktikan, demagun eskolan ari zeatela elkarbizitza lantzen eta bideo batzuk ikusi dituzuela, aste osoan zehar. Eta denak, nola babestu behar gean elkar, lagundu behar gean elkar, bai? Eta hortxe patiñoa jeste zeate beti bezala eta hor dago zuen gelakide bat, beti bakarrik ibiltzen den, horietakoa dela, bai? Agian arestian zerbait okerra egin du gelan, demagun arkatz bat norbaiti lapurtu diola eta ez diozuela barkatu. Eta hortxe egunetik egunea bakarrik, ibiltzen dela patioan. Hausnartu ondoren, zer egin duzue zuen, buruan, elkarbizitza baloreak hausnartu badituzue, agian pentsatu dezakezue, nola jokatu dezakegu ezberdin? Agian barkatu nahi duzue gelakide hau eta irudikatzen duzue jokatzeko beste modu bat. Berarengana hurbiltzen zeatela,. Konektatzen duzuela gai batzuei buruz, demagun kromoak gustatzen zaizkiola, zuri ere, eta berarekin harreman bat nola hasten duzun irudikatzen duzula, eta ez hori bakarrik, hurrengo egunean erabakitzen duzu horrela hurbiltzea, eta egoera politago batean bilakatu duzu eguneroko eguna, ezta? Hori da zorionak, garuna ondo erabiltzea. Aurretikan irudikatu duzu emaitza aldaketa hori, egoera automatikoa ekidin duzu, hau da, bakarrik uztearena kide hori, eta beste modu batera jokatu duzu. Aukeratu duzu eta egin duzu zorionak. Ze iruditzen praktikatzen badugu, aurretik ze egoera nahi dugun irauli. Konpartitu iezadazue. Aurrera super txikiak eta super familia.